gazta tarta masusta marmeladarekin. Eta hau, bueno, berak eskatuta espreski, bai? Postre gogokoena. Ni postre sali banaz, baina asko guztien jota. Hau zer da, lasterketan ondoren beti ematen zen kapritxo bat, edo ez dela, jatetxetan no, jote zenean. Hore da, normalen kanpara nuen basketxean, edo faiten guzien horren txika, aprobetetan dut. Hau bai dara, klasiko bat, betiko, bakizue, gazta tarta dut, bi eratara. Labean indakoa, edo ez da, gordina, gubingo duguna. Eta hau da, nik uste du, garai batean, jatetxe guztietan, noin ja horren beste ez da ikusten. Oso arrazaiteko. Oso arrazaiteko. Baina, honen dauka Oihana Azkorbegitiaren ikutua. Esan dezau. Baina gizu hor, horietan oinarri bezala inalda, ba, ostorea erabili, ero olako bizkotxoa ero, ero ez da, galletak ineiten dana. Eta gukingo duna, galletak dauzko hemen txikituko ditugula eta gurina urtuko dugu, horrekin hori bat ingo. Eta ero, izango du, Oihana style. Deitza, abadi nio nola ez da, Oihana style. Eta, bitu, ni amamak itxaben. Limoia botatzen zen? Amamak. Amamak itxaben, gu amamak itxaben pastela, baina natazko benetako pastela. Bai. Ez ni letxerik ekartaben, bai, eta gainiko, nata potolo horrez itxaben, pastela. Hori moduko horik ez da. Pastel natazko, eta botatzen beti limoia, eta bai. Mototxo toke bat oso oso. Ja, baina pastelari bai, baina ni gaztatartari inoztu den limoia. Basi bada bai, basi horri bai. Basi horri bai. Bueno. Hemen dauzkau gelatina xaflak, lau gelatina xafla, hone erderaz deitzen zaio kola de pescado, eta ez dauka, hori beti, ostalitzen guk esaten nio, zaete dauka izen hori, eta arraiakin ez da behin da. Hau gelatina hauek guztote. Antza dekolako. Bai, ataz, behan, bai, honek eskatak dira horrek, ez? Ezak ba. Eskatak dira. Bitu inoz, enoz bi jau inoz, bitu, igual eskatak dira lako. Antza dekolako. Bau berez atatzen dute txerrietatik eta holan animalie behien da artikulazietatik. Ah, bai. Horre oso gelatin osoa dira, zati horiek. Eta beti erabiltzeko lehenengo urrotzetan beratzen utzi behar da, lau bost minutu, hau gero hidratatu ingo zego, bigun-biguna geratuko zego. Eta ero hemen esne gaina daukat, esne gaina honen apur bat utziko dugu mikroin labean berotzeko, eta gero bestea arrotu ingo dugu, pixkat, eta hau berotu ingo du, eta gelatin hau bertan urtuko da. Berua behar du, gero behar du likido bero bat, gelatin hau desegiteko era da. Eta ero hori naztuko dugu, gaztarekin eta esne gainarekin, eta hori izango da, ba, gero gorputza ematen diona, oran gogortuta utziko duena tartau. Oin, bitartean, ba, galletak txikitu saltuko izan, bueno, amel. Torre, nahi, amel, jongora. Azkenean hau etxean izaten bauzue, ba, betiko kafea ehotzeko olako makinatxo bat, ero bestela poltsa batean sartu, eta arrabolarekin jo bildur gabe, ero... Zeraz lan da. Arrabola. Arrabola ikusten horrek. Zabir, oso, ja, ez aldo, zuk irratien zuten. Txirrindulariak beroketak nun egiten dituzte. Arrabolan, inigo zuk nun egiten zuen, arrabolan egiten zuen egon. Egiten duzu arrabola? Bale, ez? Inigo, baneken, hau bizikletan artista. Ba, holako zerbait eukin ezkero, ba, hor txikitu. Eta bestela esan dakoa, sartu boltza baten, eta hemen azkenean erosia bat. Momentu batean. Ba, bi, hiru, lau. Zendio da. Holan gustatzen zaio berorrei, ero gehiago txikitzen txan. Zango txut, tot ikusten. Horrela, nahikoa. Bere puntuen dago. Kusen, zari nindon. Honek, nire amaketzen dago etxien honekin. Ja, ba, gaieta binaka, eta bitxe hori egin beharko genituzke, hemen. Prisa, karo, prisa dago zulako, hemen, prisa. Prisa, baina telebista hori da, bakizu. Hau, ustu, eta ero, limoia zure gustura usten dizu botatzen. Ni pilartean gurina urtzen jungo naiz, mikrodilabean. Gurina eta urtzeko eta olakoak egin behar dituzenean mikrodilabean. Bakizu, mikroin labeak dauzkala aukerak potentzia gehiago ero gutxiago jazteko. Konbenera, ba, geistea, ba, ez da, izaten bada mila jartza zuen bosteunean ero. Eta orduan, ez dela, salto kasten hori eta desegin ditu da. Limoia hor guztura eta gero gurina botako dugu. Eta gero bai ingo gana bitartean, esnean ere berotzen jarriko dut. Eta hemen jungo gara nazten, 350 gazta krematxua ero. Zaten, dana horre erabilealko genuke mascarpone bat ero nahi izan ezkero. Eta gazta urdina guztatzen mazaizki holan, gazta fuerteak. Ba, gazta, nik animatzen zaitu usteet, gazta egiten duzunean, pusketa bat holan gazta urdina nahi botatzen, beldoka. Honek ezteko baina. Honek ez, hau da, bakarrik, hau gazta krematxua esaten. Esto sekulein... Bestia izaten,
badau jende bat gustatzen zaiolan, ba pixka gazta fuerteak eta hori. Bai, sabore fuerte txua zingo leuke baina. Bueno, eta hemen inalko genuke Idiazabal puntu bat bai, hartu urtu esne berotan, esnea jarri, Idiazabala birrindu honena limoia egiten du moduan, birrindu, desegin ondo, eta horrek emango zion, ba, biziago izango zaulan, izango zan, gazta tarta potenteagoa. Gazta zapore txua. Bai. Bueno, gazta guztoko jatzu, esan. Idi asko. Eta mendi bat guztokoa? Mendi guztokoek, ingurukoek, beti. Don Boto, Aibi, Txuntxillatz, horre mendi jodekuz. Semiarilla, mendian izena jarri dio, Aiuitz. Aiuitz. Hane, ezautzen duzuenentzako, ero, ez duzuenentzako ezautzen, ba, bakizue horrek Anboto badaukan mendikate bat, hane, luz, doala Anbototik hasita Aiuitzera arte. Gero, ja, hartu lauko dut, ero, atxikira egoko ginen berriro. Hore da, horre di gure mendizek. Eta horre die gure mendizek hori da, oianak esan da, da moduan. Eta, ba, bere semian izena, hoxe, Aiuitz. Aiuitz. Gumendire beti. Baina, egune batean aukera baldin daukazue inguru horretan ibiltzeko pixkat, ba, oso gomendagarria, hori bai, harri artean da ibiltzeko oitu imazate, ez da, ba, mendia da. Mendizea, benetako mendizea. Entrenatzen da normalean, hortik bete? Bai, atxarte bueltan, arrazulati bueltan, Anboto barrenien, baina bai, normal ningu, hortik. Eta beti Tetrisen jolasten izango da, azkenean familia, lana, entrenamendua. Hori betiko da, demetik aurrola nahi izango da. Nikue, bototzetla pentsetot. Ni pentsa baiz, hona nikua. Lartxo bez, ez da? Algo, limoi zabolarra egon. Eta gero, gehitu horra ez nahi, jan ero gurina eta hori be urtu. Eta listo. Bultak zaren mugutu bultak. Kuiera bat. Gantxo eko zu gai. Etxinezko argien doa, ja. Telebistan. Zaila. Boa, hemen... Gu beti esan dagoela, etxean bezala, hemen etxean egon goa gainean bezala. Eta, bain ez nena gaina, beroa daukagula, ikustu zuelen xaflak nola gogor-gogorra ziren, baina dagoeneko hidratatu zaizkigo, eta hau dagunea, urak, eieizko urak, kendu imarzaela, ondo-ondo eskurritxo, eta orduan, likido bero batean. Beti, nahi ditu zela, ba, hauek gelatina erabili behar bat duzu, lehenengo aurrena, urrotzetan, lau bost minutu, eta behin, hola da, geratzen denean, hau ikusiko zuen, berotan sartu, eta desegin iten da, eta ero ja, naztuko diogu, ba, nahi dugu nahi, eta horrek ematen dira, boixa. Korputza, hain aldugu baita, jogurt harta bat egiteko, hau izango zen, errezeta antzekoa, baina gero izango zen, jogurra, gazta beharren, jogurrarekin, eta antzeko gartzen. Eta lasterketa bat, gogokoa, mendiak esan diguzu, Durangaldekoak, etxekoak, lasterketa bat, venga, guzti zaitez. Bertikala bai, bertikala dalako, Anbotokue. Bai. Baina karreren oso guztua segamago ikitot oso guztua. Segamago. Oso guztua. Eta... Mintia haitik eta justo zazoie bedalako ideala, eta putxoa dana haitik. Hain bat, Euskal Herritzen... Bai, baina segamak, ni beti esaten duena, segamak daukana nik usteo dela, ero beste lasterketa batzuek ez daukatena giroa. Dagoen giroa. Ze bai, ibilbideak agian hortik probatuko zen unbaten bat politia horren beste. Bai, gopa gorbez jaku, bai, gorbea zuzien, oso politia. Bai, ni betio, eta esan nuen hemen, ibilbide moduan agian gorbea gehiago gustatzen zait, segamak. Bai, danetideko. Danetideko, hori da. Bizek, hini bizek, hori, zuin urtzen. Oso kompleto dira. Girue da, ezberdintxue. Baina giroa ikusgarria, segamakoa ikusgarria. Ja bai, segama ero gorbeia, ero Euskal Herri nahin badauz, Eta, kanpoko lasterketa bat olan guzti beharko bat zinean, nolan guztoko bat? Habe, baurten koma Pedrosa gehiatu nahi zapralko guaz, obote txua biteko. Ingurua esagutzeko. Bai, baina espaldi ina bene karrera bat, dara gure jute, Italian, lan zan, karrerea, egotezan mendi potolo bat, bi potolo bi egotezien. Bai. Nazakorta noin behar, nazakortan bat. Selekzioak injunda. Selekzioak injunda, baina nik enaen urte horretan munduko kopain. Ez eta korta, ba. Grine, bai, sentido la grine. Grine egotezan. Grineta, grineta. Hoi, izan pasada bat. Lanzokakin eta... Oso klinikoa. Ez ajera zinu bat, berro eta iru kilometroko karrera bat, baina zazpi orduko karrera bat, zazpi ordu... Hori da karrera bat, engo neukela. Kalkulo bat diteko, segamak distantzi berdina duka, eta urten bost orduti bere indosu. Hori da. Eta hor, zazpi ordu. Zazpi ordu. Mendiko lasterketek hori daukate ona. Maratoiak azkenean, asfaltokoak denak denbora antzekoan iten duela, eta hor dana denbora. Baina hemen,
distantzi berdinean denborak ez daukate zeikusi. Batzutan hori da 20 km inal dituzu, ordu ta laur denean eta hori da, eta gero beste eta hori da, eta lasterketa berdina urrengo urtean eguraldiagatik gero. Bueno, urtean anbotun lokaz pila bat egonda eta lelengoak ez dute ez dira gerturatu ere len. Baina segama bertan, segama iges hotzak ire tragau, egin denok, hotzen hotzak, da urten kiston berue. Teko zer ikusi. Baina, zu beroa zini goratzen, urte baten olako sarrera pletoriko bat izan zuen zegaman. Enaben haukin sarrerari. Senyorita ba, honek. Enaben haukin sarrerari. Elmugatik zenbat metrora egin zen, pof. Ba, iruren metro, iruren bat metro. Baina, bueno, sartu zinen, ez, kamila, baina. Ambulantzi zean. Nintena llega, balde, eta llega. 2012, kriston, beroa, bai, nire bello, nire urte hoberna, nik hor lau hogeta bi egin hain, urte hortan. Ba, nintena llega. Eta, ba, jende pila bat ero izan, urte hortan geratzen, beroara izan zen ikusgarria. Bero, txartza paso baino. Eta zu hor golpe bat, ez? Bero, golpe, bai. Da, justa azkero gau momentu. Beste la holan, lesio horiek eta holan, nuena zelan. Ez, bello, nire hortan suerti deket. Ni huelda ez dutelako asko arriesgetan, eh? Ez dute, niko itxi berata, Templau, bai, eta entramitu eda ez duaz, ez dutu gitxi. Zuen, lesinuek, badauz, baina txikitxuak. Bale, hemen jarri dut hau, nahi izan ezkero osgaioan sartuko genuke, baina gero, ez da, lasai, eta gogortu ingo litzai guke, baina gero osgaioan hainbat ordu inbar ditu, gutxi gara dena iru bat ordu, gutxinez behar ditu osgaioan. Eta hain ingo duena hemen, iruren da horretan mar, gazta biguna, gero esan bezala, azukrea, 1 gramo, ez dauka azukre gehiagik, baina lasai, gozo saleak, zero botako dugu mazuzta marmelada pila bat gainean. Eta jende asko egiten du, ja, hau, gero esne gaina botatzen diorra, eta naztu egiten du. Krematxo geratzen da, esne gaina pixkat arrotzen badugu. Izango zen, erdi arrotu. Ez arrotu guztiz, baina erdi arrotu ingo dugu. Eta honek ematen dio, gero, ba, holan, aizea sartzean, beti krematxo geratzen da, hori, altzau egiten du. Eta, kanpora juten zaenean, basara probatzeko abertako, bueno, Nepalen bakit ezen duela probau, baina bestela basara holan bertako gauzak eta probatzekoa. Ba, ba, nik guztau dana. Hale gintzen dara, ber, karri aurretik gauza rarorik ez, ba, espada, baina gero, ba, ez teke problemarek, edo zer jateko. Baina bertako gauza tipikoa bada, ba, janbi da, eta gara joan izkero ganera, ba, ba, ba. Eskozian, zozak holan berez, jantzen duen zerota ezen bertako? Eskozian, denpora ipez, eskozia izan apurate... Junta, etorri! Bidei nahiko relampago, bai. Baina, bera, umiekin. Umiekin, bai, bai, ni kanpora juna sartzen umiekin, eh? Baize, elmogara, eta nik hor duda bat daukatu, Iana. Duda bat. Pentsa, lasterketa, topera, bigarrena, oza, lehenengoa eta bigarrena orzo azte, lasterketa guztian zehar elkarrekin dena emanda, eta azkenengo metrotan, esprina. Eta gara, han bi itxoiten, eskinaren, amets eta joitz. Ba... Oien azuraitiak zingo, Luke. Umiek hartu. Ostra, baizela. Basaratan, Lleidan. Serio? Lleidan azkenengo kilometrotan. Bai? Berrotar metro orduko harrapauna belenengo kue. Bai? Daia bilo garrementaute. Harrapauna ben, akordan daz, ezin esprinein. Ezin. Txikito moruen, ezin esprinein. Eta gagatze behire, dekuzna Mikel, umiekaz. Bai? Dote, hemuen segidun umiek! Artu umiek eta bas, justo. Bai, artu umiek, bai. Bai, bai, ume barik eraz hartu kometara. Justo, eh? Justo. Bai, eh? Eta gaztu inzendu zen, eh? Zer da importanti daue? Ia, hostia. Ez, umiek. Ez, oianak, umiek horre gongo die. Eta karrera, pe bai? Zei, txikos, us traumatizautea betikoa. Ez, neu gehiatuko nahez. Hartu eta negar batenan. Neu gehiatuko nahez traumatizautea. Ez, umiele lengo. Bale, ez, duda hori, ez, legunean gainak, batekin hitz egiten horren inguru, ze hori bakizu, eta bueno, nahiko itxusi geratu zen, eh? Gero kritikak jaso zituen tipoak, baina Katalunian, gaina goratzen az, Jaume Folkeras izan zen. Hagun bertako katala ultrak iteituna tipo bat, niko potentea. Ba, lehenengoa, juntzen, ba, ateratzen zitioen minutu bat, o bi minutu ero. Eta heldu zen elmugara, eta agurtzen danak ez dakitzen, hartu bikotea ibezarka da hartu, eta besteak, pasa. Eta metan sartu esan lehenengoa. Gure kirolean, zorion, hori ez da ikusten, nik ustot, hori indik, eta ez da oikoa, eta... Ez da, kompetitibade fuerte hori ez da. Ez. Alda guzti, a ber, hori besta. Homen ikustu irabazteu, alein jokon az irabazten, baina hori, albote, eta umiek enu izte talde batera. Hori neukengo, eh? Lehenengo joan eta hori neukengo, eh? Neukengo.
Ba, hori gertatu esan da, tipo ni, hombre, kritika egin zioten, baina berak, arrazoia zeugan, berak bere lasterketa egin zuen. Bera, bere kulpa ez da besteak eratu izana, agurtzen ez dakin oro, bi musio maten bere amari da, haizo, Lasterketa lasterketa da. Zuk elmuga pasa, eta behin pasa duzula, juna magana, eta bi musu eman, holan, istuan iristen basa. Hori da, ba, hori da. Eskotzu ardure bigarren gatzi, ba... Bai. Hori, eta besteari kritikatu zioten, baina, bueno, ematen, arrazoia ematen zioten, bez? Zaten, ba. Lasterketa. Berak esate zuen, egi esan, eta igual, izan alda, beratzala konturatu bestea, zegoela jente agurtzen da hori, baina ezekien ezala pasa... Alanda guzti, este kostan itxaron bier. Eso, eso. Lasterketan du, Hori da, berak beria, ja, da, listo, eta listo. Bueno. Vale, ja duda argitua, horren beti umekin. Elmugan iristen danean, beti umekin. Bai. Bueno, hemen, gazta, azukrea, eta gero, batzuei, ez da nabaritzen, esaten du, gero arroz, hemen azukrea kruzkari nabaritzen da, esne berotan, urtu alko genuke azukrea, esne gainean, erabide duen esne gainean, azukrea urtu, eta baita gelatina. Eta ez du nabarituko, baina nik tarta honetan, nik inoiz, horren, akizu, betiko hauek filosofoak eta puritanoak eta, gero hor nahara dituten da azukrea. Nik esan gotzu. Zuk gero proba, eta... Esan gotzu. Hori da, zuk esan. Ba, orduan, ez negaina, hori bai, ez arrotu guztiz erabat, Bakizu, pixkate izan behar da, erdi arrotu, Eta hain, goxo, naztuko dugu, ontzian sartu, eta hau, oskailura, barri? Nik hau gomendatzen du beti egun batetik beste gaita. Urrengo unean Baskari daukagu la familiakin da ez da izan. Bueno, gau janitzen dugu, oskailuan sartukau guztia, eta listo. Bestela, hiru ordukin oskailuan ja gogortzen da. Hon ja, honek nabaritzen hemen gorputza dukala. Bai. Sartatzen barra, azukera nabaritzen den. Ez. Nabaritzen ez? Ez da jokten. Ez dago kurruzkaria. Ez da ez. Gazta tarta kurruzkaria ez dugu. Ez, nago oso dago. Bai, ez? Oso. Jalik. Bai, jateko moren dago. Ola antzi da, moren, Hau, hori da. Da, moren. Da, moren. Arrure. Ez, gero, hori bai, sartzen dugunean, ba, geratzen da, oin, krematxoa eta eroia gogortuta geratzen da, pixka gogortuta. Hemen badaude batzu, ba, gogorra geratzen dala, eta hori ziurtatzeko, juten za toki batzutara, eta botate izkiote, sei xafla ero hori, eta ba, gelatina gehiagi da, eta gero, nientzai gustatzen testura hori. Aldala beti, Hau gero, gerri gueltan pehatzen da. Bai, Bueno, gu ebentajiko. Hainiketan jungoa eta kendukuz. Gero jungoa bueltat, ez? Bai, venga. Duen poli baiku. Abixu etxin, abixu, Gero... Etxiti batako nahi guen. Entramentu luzena, zema dite, holan, normalean, zema denpola. Ni luzina azte buruen egin dut. Luzina, irordu terdi nik ez, egitxabuz. Egitxabuz. Dierbez. Ba, eskenean zuhiltzen zen distantzietan da. Ez da bihar. Jentia gehi egin erratzen da, gero. Larri. Zezuz basa hor pixka dator, ez da izuko hor egun pulsometroak eta ibiltzen dien gara jontan danak. Ikio, nire pulsometroa. Bai, dana pulsoa neurtzen da ibiltzen diela, entrenamentua ditak, eta ez da izer, da... Zuk, sentzazioen arabera. Nik horrotot. Hori peti, Makina bat kesati ez lan nuen, ez lan junbioten, ez dut agustan. Hor nien nuen nuen, guzti dut, arnaz izan dekuan, Albo gehitxo emon, ezin bot gehiatu, e fuera, ez da bestek. Eneko alperri da. Hemen da batzuk hemen honi esponsorrak lortu nahian, eta ize, eta justo lortzen dute bat, pulsometrona, pulsometroik... Bier, ez to bier. Mon ezkero nik hartu, Baina bier, ez to bier. Hori beti. Nintza, zapati da biduaz. Hori bai biot. Bueno, ba, hemen dik, deitzea, Esportiba, Innovate, Salomon, denak onartzen ditugu. Oian azkorreitia, munduko txapelketan bosgarren aurten. Munduko kopan. Munduko kopan, markatu. Txapelketa ezberdin. Europako txapelketa laugarren. Hori da, meritu gehiago duka kopan. Osa, azkenean, bai, ez? Bai, hainba proba di, bai. Hainba proba di, bai. Maiatxetik gehiago. Gainera, hogeita ma bosta, ose, zei bitzuzuzu. Epa, hogeita ma sortzite gehitxutxu hau. Bai, Zer ba, txikitzu nahi banki honbitu deket. Bueno, denak onartzen ditugu, orduan norbaitek nahi badu edo mendiko erropa denda batek ero, ba, artista hau taldean izaten nahi badu. Ni prest. Eta gainera, iten dituzunean bilerak eta tarta eramango du. Gaztan. Guk, oskailon sartuko du. Eta ero gataz. Eta elurtutako menditxurietatik, gazta tarta txurira. Bueno, hau, gogortuta, eta oin buxa. Razino... Tamaino azkorbe o...
Niri erorako da, eh? Baina, jendeak esango dut, bai, ez da, ematen, ba. Ba, bai, ba, ni janekin dut, ba. Kastau, ba. Jani, merda, ba, hori, erre. Kastau, ba, baina. Gu beti esaten duena, erre, merda. A ber, baina ber, poli-poli jo bat atzen. Mostu eta, ba, bai. Bai, hon bai. Eta hemen ni beti, be, gomendatzen dut, aldala. Marmelada ez bota da nari. Eh? Behar duzuen razioa atera, eta hor bota. Estela gero, ba, itxusi geratzen dana aparte, gero marmelada lehortu iten da. Eta hau bai, ba, egot, batzen basarete, hogei laguneko talde bat. Eta jakiten baduzue, janin behar duzuela dena, ba, bai. Baina bestela, honeko ba, oskailuan etxean hiru lau egun ondo irauten ditu. Orduan, jan beharra janala, ba, jun botatzen marmelada. Eta nahi zuen, eh? Ni gehien gustatzen zaidana, masusta, hau da, ni gustatzen zaidana. Egongo da zuetako batzu, ba, frutu gorriena, ero ahabiena, ero zuek, ero mugurdiak, ero marrubia. Bat itzpila, sozik ez den gaur, eh? Ikisi ez, entzun bai. Ose, mugurdiak. Mugurdiak zer di horrek? Frambosak. Ahabia, arandan. Arandan, bale. Ondo da jakitea. Azkuntan bikoaz, nasakordoko, eh? Miguel, egongo da esaten, jo. Hale pestakiz, eh? Zan ez ez, Miguel? Ez, ez, ez. Bueno, gero galdetuko zet, ikusiko zet, ikusiko gala. Ikusiko zet. Erosketak egin, nola konbaten, bai, nola, nola ikusten gara gu bilo. Hame, bakotza beriak, beriak gobernetan. Aio izordik da biela, ni gu bereki. Beriak gobernetan. Bai, hola, nintzen gara, no burrukan. Dauna, dauna. Ba, mendauk, azue, betiko, ba, klasiko bat, eta nik beti gustatuko gara. Hori bai, toke bereziarekin, eh? Zan daitzen zan amu? Amuma, gure mama zan da, amuma Atanasi. Atanasi. Aspal iltza baina bai. Bueno, amu, a ber. A ber. Zer moz da bai. Puntatik azteko, ez da? Nindu puntatik azteko na. Punta. Ah, bai, beti, hori be... Puntan ibiltzeak hori dauka. Aurrean ibiltzeko trukoa, hori anana bak, izue, puntatik azte barra gaztatartak jateko hor duen. Gutu zuen, nimo iak zuen usako toki motutzen. Motutzu bai? Oso, oso. Freskotasun puntu bat ematen dio, bai. Limoi, eh? Ni asko usea da. Ni ez dia gazta eta hartiei, eh? Edo zein tarta egin basiei. Limoi dituko hori. Zu inozune baina basieri, ez? Bera egin pastela egin. Hore. Hango, hango. Amir bat, hango. Joder. Hago txea, gero, bitio. Oso limiot, txera. Ekipo! Maritiko zau. Gaur ez da dut gazta tartarik, eh? Listo, sentitzen dut. Oienak eraman barra.